Apa, arratsaldeon, otsailak 14 izanik, seguru pentsatu duzuela gaurko hitza zein izango den badakizuela, ez? Ba, itortuko dizuet, zalantza izan dugula, ze bai, ia ezinbestean horrek beharko luke izena, baina jabetu gara maitasuna bizitzeko modu asko dagoela, buru bezain bestea buru izango dela, buru bezain beste modu maitasun hori bizitzeko, eta behar bada hori nahiko labainkorra izan zitekela, batez ere gozoegi, pastel oso jartzeko arriskua ere izango genukelako eta hori ez delako komeni, gero hortaz ere zerbait aipatuko badugu ere. Horregatik bapatean beste muturrera egingo dugu. Apokalipsi puntu bat emango diogu atariko honi eta honako musika honekin eta mureten argazki hauekin, pentsa ez da, etorkizun batean hura irudikatzen hasi, hemendik 30 urtera, hiriak nolakoak izango dira, haiekin dugun harremana nolakoa, baldin eta tartean 3 hilabetekoa ez, baizik eta 10 urteko itxialdi bat baldin badugu, ezta? 10 urte itxita etxean pasa, gero kalera irten eta nolakoak izango lirateke hiriak, nolakoa izango litzateke gure harremana hiri hoiekin, azkenean guk hiria bera baldintzatzen dugulako, baina hiriak bera gu ere bai, ezta? Halako galderak erantzuten, ahaleginduko dira, halako prozesu partizipatibo batean, parte hartzaile batean, Pistifaktoria ideien laborategikoak eta hemen izango ditugu gurean oraintxe. Gaur, Aita Mariri ere begiratu behar diogu, badakizu Asier Sánchez lankideak sekulako lana egin duela horretan, eta bertan izan zen bera, atzera begirako bat review izenekoa ere osatu du, eta zorte pixka batekin Aita Mari itsasontzikoekin ere hitz egingo dugu gaur saioan zehar, eta azkenik bai, gaur San Valentin eguna ospatzen dugula, eta ara, santua ere ez omen zen, alegia, ez dakit gaurko egunez, gezur gehiegi ez ote diguten kontatu historian zehar, haiek ere errepasatuko ditugu Ziortzak Arrantzaren laguntzarekin. Gogoratu non topatuko gaitu zuen, Ziolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta gaurko kantua zein aukeratuko, hau ere, ez da maitasunaren gainekoa hori esateran joan, naiz eta maitasunik zintzoena izen bakarrarentzat baino gainerakoei eskaintzen zaiena izango da. Eta Aita Mariz hariko garenez, Aita Mariri eskainitako kantua aukeratu dugu, badakizue bertan Itziar Ituño kantariak baduela talde bat Ingot izenekoa, eta haiek eskaini zioten Aita Mari itsasontziari honako abesti hauxe. Gaur atarikoa borobiltzeko. Mare nostrum hilobi erdian, geure herrian ezin duin bizi, eta itxasoak ez dauko aterik, mende balteko ametsu gerra, anez gara ondo etorriak, obeito izan bagina, baina txalupan aurrera goaz. Segurazki herri horretan, Euskal Herrian bezalaxe ere euri asko egingo du, eta euria egiten duenean, leihoretik begiratzeko eta bai, gaur erromantiko aritu behar dugun horrekin, bada hori irudi erromantikoa, baina euria toki askotan egin dezake, baita asfalto azpian ere. Ez duzuela uste? Nik uste bi lagun hauek hori diotela behintzat, eta orain azalduko digute zergatik. Irati Agirrezkoenaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Mikel Aion, eskerrik asko, etortzagatik biak, zuek ere Pistifaktoria, ideia laborategitik zatuzte. Eta erronka hori jarri diguzue oraingoan. Asfalto azpian ere, euria egingo duela, iragarri diguzue, ze hori pixkanaka eraikitzen ari zarete, lehen esan dugun bezala prozesu parte hartzaile batean, eta horretaz aritzeko ekarri zaituztegu. Litekena da Irati bai, asfalto azpian ere euria egitea?
Bueno, egia esan, gaur egun ez dakigu oso ondo zer dagoen gure hirien asfaltoaren azpian, baina zuk esan bezala, udaran, Euskal Herriko hainbat hirietan, uda inguruan estrenatuko dugun kale ikuskizun horretan, hiri desberdinetako euskaldungoarekin batera deskubritzeko egin dugun ikuskizuna da hori, ezta? Parte hartzailea eta batez ere, ez bakarrik asfaltoaren azpian zer dagoen, baizik eta gure hirietako espazio desberdinetan eta gure hirietara nolabait moldatutako ikuskizuna denez, jakin nahi izan dugu asfalto gainean ere zer dagoen eta horretan ari gara Pistifaktoria ideien laborategian. Izuzuek Pistifaktorian, Mikel, lehendik ez ze hutsune dagoen, haiek betetzen ibiltzen zarete, ez? Nolabait ere orain arte ze gabezi ditugun, haiek betetzeko proposamenak, antzezpenak, ekoizpenak egiten dituzue. Etorkizunari begira jarri zarete, oraindik eraiki gabe dagoen batean, alegia momentuz, zalantzak eta galderak besterik ez ditugun balizko etorkizun batean. Eta hori ere bada erakargarria, ez da? Azken finean dena markatu gabe egon beharrean, norberak irudika dezakela nolakoa izango den etorkizun hori? Bai, guretzat hori oso interesgarria da, eta gainera batez ere jartzen gaituelako batzuetan eman dezake etorkizunaz hausnartzea dela, gauza bat behar bada oso hutsala edo inora eramango ez gaituen zerbait, ez? Baina uste dut etorkizunari buruz pentsatzeak eman aldizkigula gaur orainari buruzko pista batzuk, ezta? Eta hori iruditzen zaigu oso interesgarria, eta batez ere irudikatzea etorkizun desberdin posible guztiak, ez? Bakoitzak zelan ikusten duen kontu hori horrek ere laguntzen digu aurrera egiteko, eta nolabait aukera berriak irekitzeko, aukera berriak idazteko, ez? Eta horretarako ere garrantzitsua izaten da nondik gatozen, ez? Nora goazen jakiteko. Eta claro, nondik gatozen, bagatoz 3 hilabeteko itxialdi batetik. 3 hilabete askori behintzat luzeegi gertatu zitzaion. Eta zuek humorez, pentsatu nahi dut, edo mala letxez, ez dakitu humorea eta mala letxaren arteko oreka non dagoen, baina zuek esan duzu, bueno, pentsa, 3 hilabeteko luze egin bazitzaizuen, pentsa ezagun 10 urtez itxialdi batean gaudela. Eta orduan 10 urtetan, 3 hilabetetan zenbat gauza gertatu zaizkigun, 10 urtetan zenbat gerta daitezken. Hori da abia puntua. Bai, hala da. Guk aurretik noiz utziko dio Uria egiteari ikuskizuna estrenatu genuen Gasteizko jaialdi, nazioarteko jaialdean, antzerki jaialdean, Ibaiondo izeneko auzo batean, eta hori izan zen lehenengo, kale ikuskizun experimentala, ez da, argi genuena zen, ez genuela nahi aretorako eta kalerako balio zuen ikuskizun bat egitea, baizik eta kalea behar zuen ikuskizun bat. Kalerako propio sortutako bat, eta kalearen ezaugarriak berak kontutan hartuko lituzkena, eta gainera kale bakoitzerako ere moldagarria izango litzatekena, ez? Hori da, bai, eta hor ikusten genuen zelan bertako auzokoak batzuk etorri ziren ikuskizuna ikusten, eta gero esan ziguten, nire auzoa lehenengo aldiz desberdin ikusi dut, desberdin bizi ditut orain, parkeak eta txokoak eta transitatu ditugun toki desberdin bizi ditut, zuek sortu duzuen, geruza fantasioso horri esker, ezta? Eta horrek eman zigun ideia bigarren parte hau edo sortzeko. Etxean dagoenak eta ezagutzen ez duenak lanare, jarriko diogu zatitxo bat ikus dezan, zer nolakoa dan, zezuek esperimentu hori proposatzen zenuten, ez? Kaletik bazindoazten alako kuadrilla bat, danak kaskoak jarrita, eta kaskoan Telmaren historioa, ez? Kontatzen zaigu beste. Badakit hau guztia bizka bat arraroa dela, baina zuek erabaki duzue etortzea. Ondo entzuten nauzue? Eta ni? Entzuten nauzu? Ez erantzun. Bestela ohartuko da hemen nagoela. Batzuetan interferentziak egoten dira, eta beste ahotsen bat entzuten da. Polizia eta halakoak, badakizue, gauza divertigarria egirik ez. Ni ez naiz polizia, nire izena Telma da, eta poliziak hil ninduen. Joder, beti berdin, euri hostia hau. Esandakoa, jarraitu beti niri eta ez geratu atzean. Egia esan, poliziaren interferentzia bat izan zitekeen hori. Baina ez, lasai, ni izan naiz. Goazen. Ahotxo horrek bai lasai geratzeko esaten digu, ez dakit oso lasai garria den. Interferentzia poliziarena, Telmaren historia kontatu. Bai, egia zen oso ikuskizun berezia izan zen guretzat. Guk ere ez genekielako oso ondo askotan performance deitu izan diogu, ez genuen gehiegi ensaiatu,
momentuan ere hainbat aldiz, hainbat pase egin genituen, eta pase bakoitza desberdina zen, presentzia edo importantzia handia zeukalako ere bai publikoaren erreakzioak, momentu batean ere publikoari aukera ematen genion, leku batetik joateko edo beste batetik, orduan segunetan nondik joaten ziren, edo segun eta zer leku hartzen zuten ikuskizuna oso desberdina zen, aukera horietako batean denek alde egin zuten, ematen ginen aukera niratiri jarraitu edo niri jarraitu, eta aukeratu zuten haien bide propio egitea, eta bukatu genuen gu bakarrik publikorik gabe. Badakizu askatasunak Mikel zerrizku daukan. Eta hori interesatzen zaigu. Jokuaren arauak nolakoak diren. Hala da. Zuka hasiran ugarrean ala esan diozu. Hemen zaudeten nahi duzuelako, eta beraz, inorketze juzte behartzen, baina horrek izan nahi du ez. Oso polita da, gure artean komentatzen genuen, ez hasi aurretik. Guk ez dugu nahi jendeak bide bat edo bestea hartzea, edo hirugarren bat, ez kasu horretan gertatu zen bezala. Berdin da, ikuskizunaren kalitateari edo ikuskizuna ondo ateratzeko hori ez da importantea. Polita da pentsatzea elkarrekin eraikitzen ari garela ikuskizuna, ezta? Eta kasu honetan ere, asfaltoen azpian euria ikuskizunean ere, nolabait parte hartzailea edo ikuslea ere protagonista bihurtzea, ez? Eurak ere erabaki horiekin eraikitzea euren ikuskizun propioa. Baina era berean irati horrek ere beharko du zuek jartzen zaituzte kinka larriagoan. Ze, karo, gidoia ongi eskidakizunean, ez? Telma, jatorrizko Telmak, badaki historia nola bukatu behar duen, Luisekin batera abiatzen duen bidai hartan, ez? Gutxi gora bera jomugan zer duten, eta, bueno, han ere salbatu behar badute, azkenean ze aukera hartu behar duen badaki. Baina, karo, hemen gidoilari lanetan, ikusle edo parte hartzaile bezain beste gidoilari baldin badituzu, horrek izan nahi du, zuk zure buruan ere aukera guzti horiek edo aukera bakoitzak izango den ondorioak ere buruan behar dituzula. Bai, egia da. Horrek jartzen zaitu, tensio erantzi batean, ezta? Edo tensio erantzi batean jartzen du antzeslea. Baina alde horretatik ere polita da, azkenean zuk ere hor baliabide berriak topatze dituzulako eta pase bakoitza desberdina da. Kasu honetan gainera, proposatzen dugun honetan, hiri desberdinetan egingo dugunez, ibilbidea desberdina izango da, eta jakina, ikuslegoa ere desberdina izango da. Orduan, bai jartzen zaitu beste toki batean, baina aldi berean, denpora guztian ikuskizun berri bat egiten ari zaneren sentsazio horrekin. Beraz, amai ezina dena, ez da, Pistifaktoria ideien laborategian asko jokatzen dugu ideia honekin, ez? Noiz hasi eta noiz bukatzen diren gauzak guretzako ez da garrantzitsua edo nolabait muga horiekin apurtu nahi dugu. Ez dakigu noiz hasten den, ez dakigu noiz bukatzen den. Eta ikuskizun hau ere ez dakigu noiz hasten den, noiz bukatzen den, nun hasten da errealidadea, nun bukatzen da edo hasten da fikzioa. Ba, ikuskizuna bera ere kolektiboa da, baina noski Mikelen ahots sarkor hori kaskoetatik entzuten ari da, ez? Bat, eta orduan ematen du, alegia, gubion artekoa izan daitekela, ez? Gero ingurukoak nora joango zaizkidan eta ez dakit, ez? Baina zuzeneko hori, ez? Hartu eman hori ere ematen du laburragoa dela distantzia, ez? Baten eta beste. Bai, hori oso importantea izan zen noiz utziko dio euria egiteari ikuskizun hartan, eredu hori errepikatuko dugu asfaltoan azpian eurian ere bai, ez? Kaskoak sartzen zaituelako edo are gehiago beste errealitate guztiz desberdin batean, ez? Eta jendeak hori ere esaten zigun, ez? Nola kaletik zoaz, beste jendea ikusten duzu, behar badak gauzak gertatzen ari dira, hiriko zaratak daude inguruan, baina zuzaude beste mundu batean, beste gauza batzuk entzuten, are pentsa, hemen Bilbon egin genuen pase batean ere bai, iaia harrapatu gintuela kotxe batek, azkenean ez duzulako entzuten kanpoan gertatzen ari den hori, ez? Eta sartuta zaudelako apatean, beste mundu batean, eta hiria berdina da, baina ematen du beste hiri bat dela nolabait, ez da? Eta murgiltzen ere laguntzen duela, ez? Historian murgiltzen, ez? Ez dago distorsiorik, ez dago interferentziarik poliziarenik edo. Baina euriarekin zer duzu, ez? Hortzuk niretzat gorrotagarriena den esaldietako bat duzu, ez da? Euri hosti puta, beti euria, eta orduan ere alaxe galdera hori egiten zeniotelako, ez da? Noiz arte euria, eta orain berriz asfalto azpian ere euria. Badauka metaforatik ere euriak. Bai, nik esango nuke baietz, ez da? Egia da, euria oso gauza beharrezkoa dela, ez nago ezer berezirik esaten, baina egia da ere bai, hirietan adibidez, ez euria da gauza bat gorrotagarria edo laguntzen ez diona hiri baten funtzionamenduari, nahiz eta erabat ezinbestekoa dugun jakina bizitzeko, jateko eta guztirako, ez da. Orduan, bueno, euriak, noiz utziko dio euria egitearin, bazeukan ukitu hori, ez? Nolabait zerbait astuna, zerbait ez diguna uzten mugitzen, ez diguna uzten aurrera egiten. Bueno, bazeukan hortik zerbait. Orain buelta bat eman diogu eta hori eraman dugu asfaltoaren azpira, iruditzen zaigulako oso iradokitzailea lehen aipatzen genuena. Ez da, zer egon ote daitekeen
gure hirietako egunero zapaltzen ditugun kaleen azpian zer ote dago, ezta? Eta orain egiten ari garen prozesu parte hartzaile horretan, orain bere ala bukatu behar du, Gasteizera alde egin behar du, jendearekin egotera, eta bertan jendearekin asfaltoaren azpian euria hau prestatzeko, hainbat galdera egiten dizkigu beraien hiriaren inguruan. Bai, ze genero berri bat ere sortu duzu eta da hitzaldi espekulatiboena. Esan dugu gaur Gasteizen abiatuko dela, baina Bilbon lehenengo urratsa dagoeneko egin duzue, horri bilizarete, auzoetan eta hainbat eragilerekin, ez? Deustun, atzeman duzue Bilbo tigre eme bat dala, ez? Edo halako deskubrimenduak eta izan dituzue, eta gero hori hitzaldiak espekulatiboak errealitatearen agertokian danak bildu eta etorkizunaz hitz egiten jarri. Hori ere gonbite iradokitzailea, ezta, parte hartzaileentzat. Bai, gainera hor ere arkitektoak gonbidatu nahi izan genituen, eurek azkenan espazioarekiko bestelako bizipen batzu dituztelako, beste modu batean ikertzen dituztelako espazioak, eta beraz, hortik ere zelan bizi, ezta? Aurretik ere gure dosierretan esaten genuen, hau ukronia espekulatibo bat zela, gure asfaltoan azpian euria ikuskizun hau, eta beraz, hitzaldi espekulatiboa ere. Eta uste dute polita dela horratzean dagoena, noiz utziko dio euri egitari, metafora bat zen jakian, noiz utziko dio bat gauza gertatzeari astunak zaizkigunak, ezta? Eta bain asfaltoaren azpian euria deskubritzea baita ere, behar bada razionaletik, hau da, zer egon daiteke, segurazki, odiak eta metro eta esaten zuten, ezta? Baina beste batzuk hasten ziren geruza imaginario edo fikziozko geruza horri gauzak erantzten, eta orduan ze animalia mota, ze ur mota, edo laba, eta bueno, polita da baita ere, orduan ikustea agertokiek egunero transitatzen ditugun agertoki horiek zer gehiago bihurtu daitezke, ez, gure iruditeria. Baina espekulazioa bai, etorkizunari begirakoa dalako, baina ez dakit etorkizun hori ustez bezain urrun ote dagoen edo uste baino gertuago ote dagoen. Bai, hau da, arkitektoekin hitzaldi horretan komentatzen genuen kontua, ez da, garo, guk eman genien premisa zen hori, 10 urteko, pentsa 10 urteko itzialdi bat, konfinamendu bat bizi izan dugula, gure ikuskizunaren premisa delako, ez, eta haiei planteatu genien, eta ateratzen garen egunean zer aurkituko dugu edo nola aldatu da hiria edo nola aldatuko da hortik aurrera gure bizimodua, ez? Eta, klaro, egia zan, pentsatzen dituzu kontu batzuk eta han atera zirenak hitzaldian ere bai, ez? Eta esaten duzu, gauza hauetako asko ez daude horren urruti gaur eguneko errealidadetik, ez da, adibidez, ateratzen den kontu klasikoa da errealidade virtualarena, ez da. Nola, etzetik ja egon gaitezkeen, eta gero eta gehiago gertatuko den kontua da, edo zein lekutan, etzetik atera gabe, egon gaitezke diskotekan, edo egon gaitezke museo batean, edo bizi dezakegu, ez? Eta inteligentzia artifizialarekin ikusi dugu, zuek ere Piscifactorian ere ari zaretela lanean, ez da? Halako proiektuetan eta gero eta harri bitxi gehiago ere ikusten ditugu, inteligentzia horrek edo sortutakoak edo badirenak ere bai, ez da? Eta gero, garrantzitsuena dela, arkitektoak deitu zen dituzten hitz egitera, eta bate pentsa dezake, arkitekturak hiriez gehiago diola gutaz baino azkenean hirian egiten ditugun horiek gero norberarenean ere badutela eraginik, ez da? Urrutira joan gabe lenguan Ana Galarragak, zientzia kolaboratzaileak aipatzen zuen esaterako parke berdeak jartzearena, baietz denok geudela ados, baino ikerketek gero zioten azala, orduan eta parke gehiago egin, gentrifikazioari erori lagungarri zaiola, ze azkenean goi mailako jendea bizi dela parke horien ondoan, eta nolabait jende behartsuena edo, hiritik ere iaia alboratu egiten duela ustez ona den erabaki batek, ezta? Ze guztiek izango dute utera talaiotza, baina hirian ze erabaki hartzen den gero norberarenean ere bai. Bai, eta nik ez dakit oso kontziente garen gauza hauetaz, eta horregatik ere ikuskizun honek ere lagundu nahi dio nolabait horri, ez? Ea kontziente garen gure hirietan, gure herrietan, edozer ekintza urbanistiko egiten denean, ez dela berezkoa edo, bueno, horren atzean, edo horrek baldintzatuko duela gure bizimodua, eta baldintzatzen duela gure bizimodua, ez da? Eta modu oso importantean gainera, ez? Orduan ere, bueno, ikuskizun horretan ere, arretan deitu nahi diogu, edo ez dakit, arreta jarri nahi dugu horretan ere, bai, ez? Batzuetan ez garelako hartzen, zergatik aukeratzen dugun leku batzuetatik joatea, eta ez beste batzuetatik, eta behar bada horretan eragina dauka, kalea zabalagoa dela, edo argi gehiago dagoela, edo gauza interesatzaizkian gauza gehiago jarri dituztela bertan, ezta? Eta orduan,
nolabait azkenean horrek mugatzen ditu eta erabakitzen ditu gure bideak, ezta. Bai, azken espazioak harremanak nolabait definitzen dituela edo harremanetan eragin handia duela. Bai, gaur goizean taldean aipatzen genuelako, ze orain ikusiko dugu itxialdian zehar gure hirietako irudiak hartu genituen, inoiz hartuko ez ditugun bezala. Ba, hiri handietako kaleak utxik ikusi izan ditugu, eta, bueno, horrek ematen digu alako, beldurra, errespetua dana dalakoa, eta gero badakigu berriz beste alako itxialdi bat egon arte, 30 urtekoa izan edo gutxiagokoa izan, baina kale horiek, dagoeneko ja jendez lepo ikusiko ditugula, eta horrek azkenan egiten du kale hori ere, izena eta izana, ba horrek ematen dio, ez? Kalean bizitze horrek, ez? Bai, ikusten dut, etxean ohartu ginela, konfinamendu horretan, etxean geundenean ohartu ginela inoiz baino hobeto, zertarako den hiri bat. Eta ze beharra daukagun hiriarena sozializatzeko, egoteko, ibiltzeko, kirola egiteko, eserita egoteko, ez? Eta nik uste dut horro ulertu genuela inoiz baino beto etxetik hiria zer den. Eta hala ere, egia da planteatzen dugula 10 urte egon ostean konfinamenduan urtengo gilanteke barriro kalera, ez da? Orain batzuri beldurra ere ematen die errespetua ere bai, ez? Ateratzeak, ba, ja inertzia batzuk eta ohitura batzuk nola aldatu diren ikusita 3 hilabetean, ez? 10 urtean nola aldatuko lirateken. Kontua da esan dugu, Bilbon egin duzuela lehenengo urratsa eta orain berriz Gasteizen, esan duguna gaurkoa, eta gero beste berezi bat ere Hendaian. Gainera, astebete egon behar duzue, ez da, Karrikanekoekin. Hori da, bai, Hendaiara goaz otsailaren 28an, martxoaren 4 edo 5 arte, eta, bueno, uste dugan berezia izango dela ere, ez da, Bilbo baitu bere berezitasunak ikusi ditugu, Gasteiz seguro izango dituela, baina Hendaian ere, beste euskaldun mota batekin bilduko gara, han itsasoa daukate baita ere hirian, orduan horrek ere ze presentzia izango duen, eta bukatzeko baita ere maiatzean Ansoainera joango gara, eta han ere, bueno, segurazki beste esperientzia batzuk, beste bizipen batzuk jasoko ditugu. Eta bakoitzerako egia da historioan eta personaiak bai errepikatuko direla, baina hiri bakoitzean asfaltoen azpian euriak izango du ibilbide desberdina, eta beraz, bueno, bizipenak ere nik uste dut aldatuko direla, edo gauzatxo batzuk, bai, guretzako garrantzio delako parte hartzailea den prozesu horretan ere hiritarren idei hoiek hartu eta nolabait gidoian barneratu alizatea. Gauza bizi bat izango dela, ez? Eta gero interesgarria izango dela alderak eta hori ere bai, ez? Batean edo bestean, azkenan denok izango gara herritar, denok gara euskaldun, orain gainera eztabaida hortan gauden hortan, euskaldunak lehenengo mailakoak, bigarren mailakoak, norberak bere realitatearekin eta bere perspektibekin, bere dena delakoekin, baina alderak eta hori ere interesgarria izango dela, ez? Eta gero ikusi beharko dugu, ze ibilbide egingo duen honek, ze maiatzetik aurrera, ez? Badaki Euskal Herrian orduan izaten direla kale antzerki eta alako jaialdiak, ze asmoa da Leioan, ez? Umore Azokan. Hori da, Umore Azokan estrenatzea, aurre estrenaldi bat egingo dugu Arrigorriagan, Umore Azokan estrenaldia, eta gero kale aldian egongo gara, Bilboko kale arte eszenikoen jaialdian, kalde arten Gasteizen, Hendaiako baitare kale antzerki jaialdian, eta Ansoainekoan. Eta hortik aurrera, ez dakigu Zarautzen, edo beste toki batzutara ere eramango dugu. Baino, ze ikusita ikusentzunekoarekin zenolako arrakasta izan zenuten, ez? Nazioartean ere, Brasilen, ez? Korean eta lakoetan ere ikusi ahal izan dela, bueno, zergatik ez, ikuskizun honek ere izan dezakela lako ibilbiderik, ez? Bai, bada gauza bat, azkenean badoa aldatzen ikuskizuna, edo joango da aldatzen ikuskizuna, baina bada gauza bat, alde batetik guretzat ona dena, baina behar bada pixka bat tristea dena ere bai, eta da gure hiriak gero eta berdinagoak direla, ezta? Eta orduan, bueno, horrek gure alde jokatzen du, gidoia ez dugulako, gehiegi transitatuko ditugun lekuak zoritzarrez, gero eta berdinagoak direlako, baina pena bat da aldi berean, ezta? Horren inguruan ere, uste dut, ongo dela aukera, ez, hausnartzeko eta ikusteko eta bizitzeko hori. Eta prozesuaren bukaerarako, akaso zuen iritzia ere aldatuko dela. Eta orain, euriago gaingarria bat zaituen, akaso bukaerarako jabetuko zaretela, euririk gabe ez dagoela urik, eta euririk gabe ez dagoela pestifaktoriarik. Hori da. Uste dut ja, konbentzitu gaituzula, eta ez dugu itzaron behar bukaera. Urte asko dira bat euriaren aldeko kanpaina egiten, jendearen aserrea dela eta euria eta bestea. Gertatzen dena da, karo, zuek originala izate aldera, ze uste dut, eta hori erazpimarratu nahiko nuke ez da, ideien lauratigi batez ari garela, ez? Eta zuen azkenean langaiak ideiak direla, ez? Eta ikuskizuna bera bizia baldin bada, ideiak zer esanik, ez? Bai, saiatzen gara horrekin lan egiten, ez da, eta planteatzen geure buruari hori, ez? Eszenario oso desberdinak, edo egunerokotasunetik pixka bat aldenduagoak daudenak, eta hortik sortzen zaizkigun ideiei, eta batzuetan bizka bat zoroak izan, bidea ematen, ez? Eta
horretan ari gara, eta batez ere, lehen Iratik ere esan duen bezala, ez da, oso importantea da guretzat jendearekin kontaktuan egotea eta hurbiltzea, ez, moztea, desagerraraztea hor egoten den muga bat, ez, artistaren, fikzioaren eta publikoaren errealitatearen arteko muga horiek haustea, eta nolabait, bueno, prozesu hau egin genezaken, egiten ari garen guztia, egia zan, arkitektokin bildu gintezke gu biok bakarrik, ideiak ateratzeko ez da gizar, ez, edo jendearekin ez bildu, eta gu geu bakarrik egonetzean, ez, eta orduan azkenan honekin saiatzen ari garena da, jendearen gana, gero publikoa izango den jende horren gana, hurbilarazten zer den, sormen prozesuaren hasierako bulkada horiek zer diren, nondi datozen batzutan, ez dakit, ez, gauza pedrada batzuk ditu iruditzen zaizkigun kontuak, azkenean denon artean ikusten, nola ateratzen diren, eta nola hortik badoan josten. Bai, auzolanean, ez hori figura auzolanaren ere oso gurea da. Egia da, eta gainera horrelako kale Euskal Herrian egiten diren kale antzerki jaialdien helburuetako bat, helburu nagusietako bat, justo artea jendeari hurbilaraztea eta hiritarrei hurbilaraztea da, ez? Orduan kasu honetan ere hori egin nahi genuen hasieratik, ez? Hasieratik jendea sartu parte hartzailean prozesu honetan, eta gero zu hemendik hilabete batzuetara kale ikuskizuna egingo dugu, eta zure ideiak ere balitekean islatuta ikustea. Norberantzat ere berezia behartu dela, ez? Ikuskizuna ikustera joan, eta esan, begira, zertzela da hori uste dut nire adala, edo... Hori da. Gero autore eskubiderik eta alakorik ez ziket eskatuko, badatza dare, baina ez norbera ere parte sentitzea ikusten ari den horren sorreran ere izan duela. Bai. Itzordua esan da geratzen da, gaur kontu ez, badakizue gero polizien interferentziak aipatu dituzte telefonen kasuan, radarrik eta alakorik ez, gaur Gasteizen itzordua, Hendaian, Antsoainen gero, eta maiatzean ikusiko dugula emaitza, eta horren berri hemen ere emango dugula. Eskerrik asko bikote eta eutxi horri, Eskerrik asko. Top Bost Gaztea zerrenda. Momentuko hirukote honek leku hartu du top zerrendan. Bosgarrenean, J. Martina, Amore. Podiumetik jaitsi eta indarra galdu du Bermioko izarrak. Laugarrenean, Ixa Zakara, ez gara betirako. Hirugarrenean, Postu bat gehiago Shakira eta Bizarrapen elkarlanaren zat. Aro berri baten loratzean sartu gaitu Miley Cyrusek bere berrienarekin. bigarrenean, Flowers. Bigarren astez jarraian eta zuen babesari esker, berriz ere urrea ETS-rentzat. lehenengo postuan, Guretzat. Top Gaztea. Larun batero 11etan, Oian Bega eta Oizeder Maioren eskutik, Top Gaztea zerrenda berria. Top Gaztearen zerrenda hortxe, eta atzo irratiaren eguna ospatu genuen bezala eta esan aritu ginen bezala, irratia ere gero eta gehiago irrati uinetatik kanpokoa ere badela, beste sare sozialetan eta alakoetan ere egin behar dela irratia, jakin badakigulako, ez da, gure ikusleak, gure entzuleak, azken finean, zuek non zaudeten, eta oraindik bakarren batzuk bai geratzen zarete hemen lehiatia honetan, baina gero eta gehiago itura ere bada, bestelako bide batzuz eta haien bidez iritsi nahi duzuezuek informaziora, eta horretarako bidea errezteko ahaleginetan, Asier Sánchez lankideak ere aurrera pauso handi bat egin du, Asier arratsaldeon. Arratsaldeon urko. Eta baino lehen zorionak lanarengatik. Eskerrik asko. Atxedena noiz hartuko duzun, gero galdetuko dizut. Ura uste dut ere, hartu beharrekoa da ura ere, Asier. Besteen burua zeintzeko gure burua ere zaindu beharra izaten delako, baina badakigu orentxe ibiltzarela atopera. Topera, batez ere, hori, review, formatu berri hori abian jartzearekin batera, gogora arazi diguzulako ere, zuk zer horrek Aitamarin bizitako esperientzi hura, ez? Eta azken finean hori helarazi nahi izan diozu jendeari, lehen esan dugun bezala, sare sozialen bidez edo beste bide batzuen bidez, ezta? Bai, bestera batera helburua zen, hori normalean, gero ez da jende gehiago ez dute ikusten ohiko pantaila hau, telebista, eta normalean egoten dira askotan hementxe. Hemen gaude... Hortxe ematen dugu egunak... Orduak. Orduan, karo, da beste bide berri bat irekitzea, hau da, telebista dago hor,
publiko batzuentzat, zuzenduta, baina bai, dago beste publiko batzuek ez dutela telebistarik ikusten, orduan horrengana jo behar dugu, eta hori izan zen batez ere helburua, gai tragedia hau kontatzea eta heltzea, batez ere bai gaztien gana zelan heldu, eta harrera oso zona izan dau, egin ditugu euskeraz 3 mini dokumental, 10 minutukoak, YouTubeen daude da, eta telebistan jaman dira guztiak, eta harrera oso zona, eta gero bestalde, TikToken, Instagramen, Twitterren, sare sozial guztietan gaude, beste eduki lagungarriak egiten, eta beste mota batekoak. Eta balio izan digu ere, gogoratzeko uda partean Zuzer horrek egindako lan eskerga, ezta? Zinaztuko dugu, bantxe izan zinela Zuzer horri, Aita Marikoekin, taldeko kide bat gehiago izan zinen, ez? 19 egunan. 19 egun. Kazetari voluntario lanetan eta danetarik egiten. Eta nire segafotoarekin, zelen esan dugun bezala, informazioa konsumitzeko bakarrik ez, lan tresna ere bihurtu zelako hori zuretzat, ez? Hori, bakarrik mugikorra zen eure gorputzeko beste atal bat, eta denpora guztien horrela grabatzen, berbetan, horizontales, vertikales, eta une oro, grabaketa guztiak horrela egiten, lantxan, pentsa, erreskate bat azterakoan, lantxara salto egin, esku bategaz hor agarrauta, bestea telefonua, audioa ondo eraman, ondo grabatu, eta gero kontatu, erderaz euskeraz, eta minutu gutxitan, dan egin behar. Badakigulako albistegietan muga hori jartzen digutela, ez da, eta azken finean zure lan eskerga horri esker, bizial izan genituen iaia itxasuntzian bertan geunde bezala, erreskate guzti horiek, ez da. Bai, une oro, txarrena izan zen, konexioa gero, klaro, angeunden itxasordien, baina gero bidali behar da material guzti hori, baina ondo joan zen, eta kalidade handiko irudiak heldu ziren, baina egia zen bueltatzerakoan, klaro, hemen neukan material guztia, ikusi barik zegoena, eta irudi kalitate handiko materiala zen, eta ikusten dituzue erreportai horietan, pentsalaik ez dagoela eginda telefono bategaz, baina dana dago. Bai, azken finean modua eta moldea aldatu dela bai konsumitzerak orduan, baina baita ekoizterak orduan ere. Bai, eta hori ikasi dut neure kabuz azkenean, horra joan eta alden hoberen eitzen, eta hor dago... Profesionalki, garrantzitsua, noski, baina pertsonalki ere gogorra izango zen, ez da, Asier? Zuzer horri nahiz da itxasokoa izan, nahiz da bermeotarra izan, itxasoaren gazi gozoak oki aski ezagutzen dituzue bestela ere Bermeon, baina bertan ere, bertatik bizitze horrek azkenean markatzen duela batez. Markatzen dau pilo bat, pentsa hori. Batean, karo, hori, beti zaten dut, ezkeran nora itzeri, arrantzali izan da, nik uste dut, zeo zer okin jotela dako dala odolan, baina, karo, beti ikusten ditugu irudi horiek pantaila baten bitartez, baina hau hemen ez daude pantailarik ez ezer, dago jendea hiltzen hor, eta zeu grabatzen, eta neu beti dinot, handik bueltatzerakoan, neu nintzen, hilabete bat, gauetan saltoka eta oihu horiek entzuten aldarrika eta help, ez da... Bai, ze gogoan dugu, kontatu zenizkigun gainera, historio asko kontatu zenizkigun, gehienak ere izena abizendunak zirenak, ez da? Nondik zetozten, ze helbururekin edo ze asmorekin egin zutena, ze ezin aztuko dugu, ez? Nondik datozen IES-ean, ez? Eta nora doa zen, eta bide horretan gainera zenolako zailtasunak tokatzen dituzten. Bortzatuta, kolpekaz, kartzelan iaia gehienak, adintzikiko ugari, eta, karo, normalean hori ikusten dugu igual, errezkate bat, baina kasu honetan, genekien, nondik datozen eure bebai, zer bizi izan dauien euren etxetan bebai, eta dokumentaletan, lehenengoz ikusi dugu non dauden gaur egun. Hori izan behar ze hori zuretzat ere pozgarria izango zen, ez? Ikusteak, non zenitun momentu hartan, eta gaur egun, hilabeteak pasatak gero, beste badakidalako aurre estreinaldiaren egunean ere izan zen dutela olako sorpresa polit bat, ez? Azken finean, bertan salbatutakoetako batek egin zuelako batzuekin eskerrak emateko, ez? Bai, izan zen ikaragarri, hori. Non daude gaur egun, klaro, nintzen euren atxetik, azkenean lortu genuen eurekaz batzukaz berba egiten, eta esan zandozkuien, ikusitze zela non ziren erdilda eta gaur egun beste bizitza bat hasi dutela, hori pozgarria da guretzat, eta tripulazioko kide batzuentzat lehenengo aldia izan da eurekaz eukida hori harreman hori, eta esan duzun bezala, estreinaldian bertan pentsa sartu zen geunden YouTubeen, eta liveak egiten Instagrametik, eta batean batek idatzi izan dauen, ni egon nintzen hor,
eta eskerrik asko egin duzu lanagatik, eta bizirik nago zeoi esker, eta hori... Horren pareko ordainik ez dagoela, ez da, Asier, ez dagoela. Zuk esan diguzu, antxe ibilizina zu, segapotuarekin, koberdura, estalduraren bila, ez da, uste dut antzeko ibiliko dela orain, eta harrek ere zortea duen Mikel San Sebastian, ze berarekin egingo dugu bat, Aita Mari ontzian dago bera, bakizu helengo ostegunean abiatu zela beste espedizio berri batera. Mikel, arratsaldeon. Apa, Mikel. Arratsaldeon. Zer modu zarete, ongi? Ongi. Gaur pixka lasaiago, aurreko egunetan kriston itxaso txarra eduki dugu eta gaur pixkatu beto. Bai, ez da. Badakizuzuk ere itxaso zakarra dagoenean Asier nola ibiltzen diren bertan, ez? Eta ez da giro izango, ez? Handenak ederki mugituko direla eta... Oien, gero kontagoa bera, oien zelan, zarata horrek entzuten. Bai, kontu da, Mikel, lehenko ostegunean azkenean abiatzerik izan zen utela, Castellonetik, ez da? Azken aldian ere kezkatuta geundelako, besteak beste hor dagoelako ditxosozko isun horren itzala ere hortxe dago, hori oraindik ere ikusteke, nor zertan geratzen den, ez? Orain helegiteak eta aurkezteko epea duzuelako, baina zuek behintzat misio berria abiatuta. Bai, hori da, prozesu hori paraleloan dijoa eta momentu zetaukagu berri handirik. Así que, bueno, guk momentuz aurrera eta jarraitu behar dugu egiten gobernuek egin beharko luketena, ez? Gobernuek egin behar luketena eta egiten ez dutena. Eta haiek egiten ez duten bitartean zuek egin behar. Eta gainera, gobernuez ari bagara, badakigu azkena, Asierrekin batera partekatu zenuten espedizio hartatik ona, beste Italian esaterako gobernua bera ere aldatu dela. Eta hori zuek ere igerri duzu zuen lanean, ez da, Mikel? Bai, Italian ez dituzte gauzak errez jarriko, badakigu beti gaudela hor oso luparekin begiratuta, eta beti nahi dira gauzak oso ondo egin, baina kasu honetan alik eta gehien, ez? Ezakigulako nondikan etorriko diren, eta gu gure aldetik dena perfecto egin behar dugu arazorik ez eukitzeko. Mikel, eta kontaidazu, orain zein da zeuen asmoa zenbat egun falta zaizkizue hiltzeko horra zargunera, zertzan reskigunera, reskategunera? Bai, guk Sirakusa alderuntz goaz eta bidean abisuak heltzen baldin badira, ikusiko da, ez? Uste dugu Bizpahiru egun oraindik faltako direla iristeko, baina badakizuzuk oso ondo naiz eta iritsi gero itsasoaren egoera eta jendearen egoeraren arabera edozein momentutan izan daiteke eta prest egon behar gara, ez? Eta zelan zoziedanak, ja prest gogoarekin eta zelan dago tripulazioa? Bai, ja tentsioa palpatzen da, nabaritzen da ja, oso kontzentratuta egon behar garela eta sentimentu oso naziak dauzkagu, ez? Alde batetik gogo handia gertakaria gertatzeko eta gauzak alik eta hoberen egiteko, beste aldetik ere urduritasuna, nolabait, konzentrazioa, hortxe daukagu hor misioa hitz egiten denean, alde hau ez da ikusten, ez? Aurreko asteak eta prestaketa guztiak eta nola mentalizatu bertzaren ere nun sartuko zaren, prozesu hori aldapagora da, baina indarrarekin eta talde lanean gogotsu. Eta eguraldiari adi, ez? Esan dugura, Mikel, itsasoa zakar dagoela, baina era berean ere badakigu orain txasten direla, ez? Balizko erreskate gehienak garai honetan izaten direla, baldintza horien zai dagoelako ere itsasoa zeharkatu nahi duenak, ez da? Orain ere eguna luzatu eta azken finean horrek ere baldintzatzen duela agenda hori, ez? Ditxosozko agenda hori. Bai, itxaso oso txarra egonda Mediterraneo guztian, 4-6 metroko olatuak, eta horrez gain, naiz eta itxasoa txarra egon, jendea atera egiten da. Desesperazioa oso handia da, eta, itxasoaren egoeraren arabera noski, irtera gehiago egongo dira eta adi egon beharko gara.
Zailtasun, Mikel, zuek behintzat lanean segitzeko prest zaudetela, ez? Eta horri esker, lehen aipatutako istorio hoien gisa, beste istorio batzuk ere amaiera hobea izango dutela, beraz, eutxi horri, eta eskertzen dizugu antxetik ere gurekin bat egin izanagatik, Mikel? Eskerrik asko eta besarka da bana guztiei. Zuei, berdin, besarka handi bat. Onde bila hor. Eskerrik asko. Orain Mikel eta ikusita, ez dakit barruak ere astinduko zaizkizu, ez da pentsatuta orain hilabete batzuk antxe nengoen bani ere, eta... Beti esaten doztie, joe. Dinungo zinateke berriro ez dakiz ere hitze, eta dudabarik bai. Uztot ez dela momentua, zeitzik ongara orain dela gutxi, eta beste puntu interesgarri daude, beste puntu asko daude munduan, arreta behar dagoen puntu horiek, orduan, nik uste dut utzi behar dugula apurtzuet barkoa, baina bai, hemendik urte batxetara, ni joango nintzateke berriro, baina fijo. Argi dago, gainera gertutik ezagutzen zaitugunok badakiula ze pasioarekin bizi duzun bidea bera, ez? Eta nola gozatzen duzun gainera ikusten zaizu, ez? Halakoen berri ematen, eta saiatzen zara gainera bide berriak irekitzen, lehen Pizti Faktoriekin hitz egin dugun bezala, ez? Mugak gero eta lausoagoak dira, lehen garai batean bai formatu aldetik eta kontakizunetan eta horiek apurtzeko esperimentu gixako bat izan da review izeneko hau, ez? Ikusteko ze gauza on izango dituen, ze gauzak behar bada hobetzekoak eta direnak, eta behin pixkat hori aztertuta, gero ere helburu horrekin segitzekotan prest, ez? Bai, erabakiko da hori, orain baloratuko dugu zer nolako erantzuna izan dauen, eta deitu dozkuile bai ikastetxe batzuetatik, nahi daui material hori erabili eta erabili daui, eta ikusiko dugu, baloratuko dugu hemendik aurrera zer review gehiago etorriko diren, edo beste formatu batzu, baina argi dagoena da, ni jarraituko dudala sare sozialetan eta historioa kontatzen, era batera bestera edo programatan, albistegitan edo sare sozialetan, baina informatzez. Hor ikusten dela, heldu dela jendearen gana, eta orduan hori baldin bazen lehenengo helburua, behintzat lehenengo helburua lortu dela. Bai. Esan dako, orain atxeden hartu, hasier, hori ere garrantzitsua delako, norberak bere burua ezagutzea. Bai. Etortzeko gauza berriekin, hartu behar da. Hori da, eta zorionak beste baina egindako lanaren gatik. Eta oraindik ikusi ez dituenei, gogoraziko diegu, horixe, oraindik haurtxe daudela sare sozialetan, YouTubeen, eta Naieranen, eta... Badaudela. Eta edozer gauzetarako, Asier Sangar, antxe presti izango dela. Mila esker. Zorionak, Asier, eutxi horri. Eskerrik asko, agur. Historian oso atzera egin behar dugu gaurko ospakizunaren nondik norakoa ezagutzeko. Erroma, 3. mendea, Claudio bigarrena dago agintean. Herritarren gustokoa esten erabakia hartu du enperadoreak. Gazteek debekatuta daukate eskontzea, horrela armadan hobeto aritzeko, etxean emazte eta seme alabarik utzi gabe. Sasoi hartan, kristautasuna zabaltzen ari zen, eta bazen abade gazte bat, Valentin izenekoa, aurretik medikua izandakoa. Debekuari esentzun egin eta bikote gazteak eskontzen hasi zen Valentin. Atxilotu eta lepoa moztu zioten, gaurko egunez 269. urtean. Gerora santu egin zuen Elizak, baina duela 54 urte kendu egin zioten santutasuna, ez baitzegoen argiaren jatorri kristaua. Beraz, Elizaren egutegian gaurko santua ez da Valentin, Zirilo eta Metodio baizik. Ikusi duzu, San Valentinek santutik nunbait gutxi zuela, eta hor lehenengo bezurra, egun honen inguruan kontatu digutena, ziortzak Arrantza, arratsaldeon. Arratsaldeon, hori. Gaur aztertuko dugu, ea gezur gehiago ere baute dagoen San Valentin egunaren gainean, ze zorionduko zintuzkedanik, baina badakitzu maitasuna soberan duzula beti, maitasuna emateko prest daudela, baina ez dakit, gaur maitasunaren eguna den, maite minduen eguna den, korte inglesen eguna den, zeinen eguna da gaur.
Bueno, suposatzen da maitasunaren eguna dela, ez? Bai, baina egia suposatzen da. Suposatzen da, baina aldi Baina berean. egunik behar aldu maitasunak. Bai, ez ba ez. Bai. Bai. Ez aldu egunero behar maitasunaren eguna. Egon beharko zen, baina uste eta azkenean azpimarratzea maitasunaren garrantzia beti dagoela ondo, ez? Bai. Naiz eta ez ospatu agian kortingelesean ezer erosten. Batzuk Izan denan daiteke. oso bihotz gogorrekoa gara. Eta orduan gaur esaten digute, maite zaitut, eta esatzen gaur baita atzo, Claro. eta eanen? Bueno, baina egunero ondo egongo zen azkenean olako Bai. maitasuna adierazleak ematea, ez? Zeba ez. Azkenean San Valentin eguna egia da daukala bere alde txarra. Eta da nahiko oso asoziatu da dagoela azkenean bikotearekin. Ematen du maitasuna bikotearekin bat datorrela, eta ez hainbeste maitasuna orokorrean edo laguntasuna edo famili maitasuna edo... Orduan, uste dut maitasuna garrantzitsua dela, baina urteko egun guztietan, eta bere formatu guztietan ere, ez? Zuk proposatzen duzuna da, gaurko egunez, zure bikoteari opari bat egin beharrean, maite duzun edonori egitea. Hori da, hori izango zen oso polita, ez? Bai, baina behar bada batek gaizki pentsatuko luke, esan luke, gaur otxaiak 14 eta ziortzak oparia ekarri niri, zer nahiko ote du ziortzak? Bueno, nik uste dut azkenean, lortu dezakegula bai sortzea beste, bueno, azaltzea eguna beste modu batean, ez? Azkenean, bueno, bada egun bat orain arte, ikusten dena bakarrik bikotetan ospatu behar dela, gainera iragarkitan ere agertzen da bikoteari zero paritu, eta zein beste lagun bati. Hasi beharko genuke hasieratik. Eta da, gaur maitasunaren eguna ospatzen badugu, maitasuna beraz zer dan? Ja, hor dago kontua, Galdera zaila, ez? Bai, zer da maitasuna? Bueno, suposatzen da, azkenean psikologiak esaten duena, da maitasuna sentimendu positibo bat dela, azkenean ongitzate bat ematen digun sentimendua, txikitatik senti dezakeguna. Egia da, sentitzeko modua unibertsala dela, baina zein beste adierazteko modua. Hori gizarteak egiten du zelan adierazten dugun maitasuna, ez? Adibidez hemen oparitzea lora bat izan daiteke maitasun baten adierazle, baina agian beste kultura batean ez. Orduan, bueno, maitatzeak edozein pertsona senti dezake, printzipioz, psikopata ez bada, printzipioz pertsona hola normalen artean maitasuna sentitzen da, azkenan maitasuna da, bueno, ikusi izatea beste pertsona, nahi izatea beste pertsona ondo egotea, ez? Azkenean hori da maitatzea, errespetatzea beste pertsona. Hori dio zientziak, baina orain jarriko nez ni romantiko. Baina zientziak maitasunarekin, maitasuna gehiago da sentimendu kontu bat. Eta orduan sentimenduetarako zientzia baino olerkia. Eta justu gaur jaso dugu saioan Castillo Suarezen azkeneko lana, Alaska izena duena, aurki izango da, hemen 2 aste barru gurerako hitzordua egina dugu, eta tartean, olerkietako batean alaxe dio, izenburua du maitasunaren definizioa. Eta Castillok esaten du, norbere memoriak besteenarekin bat egiten duen lekua da maitasuna. Alabaina, geure bizitzak kontatzen ari direla iruditzen zaizkigun hoiek, isiltzea erabakitzen dute batzuetan. Alegia, nire memoriek eta zureek bat egiten badute, hor bada maitasun bat. Baina memoria horiek batzutan isilea arazi ditzazket. Ze polita. Bai, ez da? Oso. Eta horregatik bida pertsona desagertzen denean edo maitatzen dugun pertsona hori hiltzen denean azkena, askotan sentsazioa da memoriaren parte bat galtzen dezula bai pertsona horren heriotzarekin, ez? Orduan, ze polita. Bai, kontua da memoriak batera eraiki egin behar direla. Claro. Eta memoriak izan daitezke, eta horrein atako zait barruko Grinch hori, baika horrela xigabiltza dantzan ñoñotik, maltzurrera. Memoriak eraikitzerakoan, memoriak izan daitezke onak, baina memoriak ere izan daitezke txarrak. Baina txarrak badira igual ja ez da maitasuna urko. Orduan, garbi izan behar da, maitasunaren definizio horretan, ezer txarrik ezin dela sartu. Printzipioz, ez? Suposatzen da maitasuna sentimendu positibo badela. Egia da gaur egun entzuten ditugula, ez? Maitasun toksikoak edo maitasun ez onak, ez? Azkenean, maitasuna ona baldin bada, maitasun toksikorik ez da existitzen, hori etzen izango ja maitasuna. Izango da beste atxikimendu gota bat, agian negatiboa, agian ondo sentiarazten ez gaituen sentimendu bat, baina agian ez da maitasuna. Ja, gertatzen da, batzutan nik hobe beharrez egingo dizudala zerbait, pentsatuta zure onerako ari naizela, baina zuretzat eraberean hori mingarri izan daitekela. Ja, bale, egia da. Izan daiteke orduan. Desamodioaren adierazpena ere badago, liburu honetan, eta esango dizut laburragoa dela.
ez dakit desamodioa bera laburragoa ote den, baina hala dio. Horrelakoa da, desamodioa. Gonbidatu egiten duzu etxera, eta zer horrek bukatzen duzu, gonbidatuen gelan lotan. Desamodioa etxean sartzen denean, edo logelara, edo sofara lotara, edo bestela zer horre etxi hortatik atera beharko duzula, baina ez dala bide lagun egokia desamodioa. Bueno, ez dakit egokia den uste dut azkenean, bizitzan bizi behar, edo tokatzen zaigula askotan bizitzea desamodio hori, eta egia da gaur egun, ez zaigula, sentimendu negatiboekin lotzen dugu, eta orduan ez zaigu gustatzen sentitzea azkenean desamodioa, ez? Baina uste dut azkenean amodioaren prezioa dela, pasatu behar dugula batzutan gaizki pertsona hori desagertzen denean, edo usten gaituenean, edo olako egoeratan. Baina, eske bestela maitatuko ez bagenu horko, ez genuke inoiz gaizki pasako, ino galduko genuke ere maitatzea. Alegia gaizki pasatzea baldin bada, maitatzearen truke ordaindu behar dugun prezioa, ongi ordainduta dauela. Hori da. Ni baino poetago bat badugu taldean, Xabier Casado, tari eskatu diogu, ea gaurko egunez zer ospatzen dugun edo zer ospatu beharko genuken, eta batez ere, nola ospatu beharko genuken? Ze hortxe lehen ekarri diguzun bonboi kaxa hori goxo askoa da, baina gaurko eguna nola ospatzen ote duen jendeak, hortxe Xabiren proposamenak. Xampaina, loreak, bonboiak edo masajeak. Kandelak, musika romantikoa, eta gozatzera. Gaur maite minduen eguna omen da. Mila modu daude San Valentin ospatzeko eta mila aukera detailetxo bat oparitzeko. Gaur maitasunari gorazarre egiteko eguna da. Askok maitasuna betiko dela esaten dute, baina hala alda benetan. Aldatu egin alda maite mintzeko modua. Laranja erdia izatea da besteak beste otsailaren 14an goraipatzen den maitasun erromantikoaren mitoetako bat. Gizartearen iruditerian, bikote heterosexual erromantikoan nagusi izaten da. Estereotipo horiek guztiak betikotzen ari gara. Zer gertatzen da bikote homosexualekin? Polimaitasun harreman batean daudenekin? Edo beste barik, bikoterik nahi ez dutenekin. Ez aldute maitasunaren egun bat merezi, opari eta guzti gainera. Gaurko egunak ezkerreko hankarekin jaikita harrapatzen ditu asko eta asko, normatibismotik kanpo hotz handia egiten baitu. Tinder ligatzeko aplikazioaren arabera, gaurko gunez aparen trafikoa nabarmen handitzen omen da. Ez dakigu horregatik esaten den maitasuna itxua dela, baina badakigu askea eta anitza izan behar dela. Oso polita. Egia da, askea, anitza eta egia da, ez? Azkenean gaur egun askoz eredu gehiago dauzkagu, bai adierazteko maitasun askoz askiago sentitzen gara maitatu izateko, baina uste dut azkenean maitasuna behar dugula, beti bizitzan. Kontentu geratu da Xabi jarri duen kantuaren gatik. Bai, ez? Berezik gustatzen zaiola kantua, ez dakit letra edo abestia bera ote den. Bai, bueno, kantuen bidez ere batzutan bestela kostatzen zaigun hoi, ez? Gure sentimendu eraz eta hitz egitea, lagungarri izan daiteke abesti bat jartzeak edo opari bat egiteak, ez? Adibidez. Nik ez dizut olerki bat egingo, baina da, opari garestia hau eman dizut, orduan pentsa ze garestia dan, horrek esan nahi du asko maite zaitu dela. Kontuz horrek. Trampan eroriko tezina, baino. Asmatu behar dugu zer oparitzen dugun, bai, azkenean pertsona bat maitatzea, esan nahi dau pertsona hori ezagutzen dugula, ezin dugu maitatu ezagutzen ez dugun zerbait edo norbait. Eta orduan, batean esaten duzu, ustez honek inork baino hobeto ezagutzen banau, eta opari hau badit, ze gutxi ezagutzen dago. Hori da, eta hor kontu zibili behar geha, azkenean ezagutu behar dugu ondo gustoko izango duela ematen diogun opari hori, ez, imaginatu, bat txokolatea ekartzeuela eta alergikoa dela beste pertsona, kontu zibili behar gara horrekin, azkenean hori baldin bada maitasunaren adierazlea. Hau da, pertsona hori ezagutzea baldin bada, hola maitaik egula berez pertsona, kontu zibili behar gara, asmatzen ez badugu oparian haien esan nahi dau, ez dugula inbeste ezagutzen. Eta gero badago beste espezie bat. Eta da, nahiko lukenak
urte guztian egunero San Valentin eguna izatea eta egunero opariren bat edo detaileren bat edo izatea eta faltan botatzen duena, ez? Esaten duena, jo, ez didazu sekulan gauza politik esaten, ez didazu sekulan detailerik egiten, horiekin zer egin behar dugu? Bueno, ikusi zelan kudeatzen dugun, bai, haien markatu daitezke egun batzuk urtean zehar, ez? Urte betetze egunak, San Valentin, Gabonak eta kitxo, edo besteren. Edo hilabetean behin, edo ez dakit. Askotxo, ez? Bai, bueno, azkenean erlazio batean beti egon behar dira detaileak berdin dizemotatakoak, ez? Azkenean detailioietan adierazten dabe bai zemaitasuna dagoen, ez? Orduan uste du detaile motaskotakoak izan daitezkela, izan daiteke pasio bat ematea mendian. Adibidez, ez du zertan zerbait fisikoa edo pari batola izan behar, izan daitezke. Edo zuk esan dezuna, abesti bat dedikatzea izan daiteke bai. Ez dakit daude 30.000 aukera adierazteko maitasuna, edo esatea zuzenean zergatik maite dezun pertsona hori bai, ez? Arazo dagoena da, otsailaren 14 heldu eta bikoteko batek San Valentin eguna ospatu nahi duenean eta besteak esaten dizunean, nik ez du San Valentin egunik ospatzen. Hori askotan pasatzen da bikotetan, eta maten dira arasotxoak, bai. Bueno, bai, pertsonak azkenean onartu behar du bida, beste pertsonak ez badizu oparitzen, bagian egin behar diozu zure buruari zuko paria, eta ez da zer pasatzen. Hori da maitasun adierazteko beste modu bat, zure buruari maitasun hori adieraztea egun berezi horretan be bai, ez? Pantalla bat dauka zure buruari oparitzeak, eta da seguru asmatuko duzu. Hori beti, bida. Hori ez duzu arazori izango, ez duzu asmatuko. Ondokoak baino errexago asmatuko duzu zuk zure buruarekin, ez? Bai, eta badaude bikote askoek agian esate dutela. Ja, baina eskatzen badio zer nahi deten, orduan jaz du balio. Ja. Bai balio du, egon lasai horrekin. Gero daude kontrakoak ere, bai. Bida, nik erosiko dut, niretzat opariaz, ez duzun asmatuko, nik erosiko dut eta gero ordaintza zuzuk. Ja, gerta daiteke bai. Edo paritzen diozu beste pertsoneri zerbait zuk nahi desuna. Badakizuna gero zuk aprobetxatuko. Hori da. Bueno, bilatu behar da modu pasatzeko egun hau, bai. Eta pertsona bikoterik ez badauka ere, bai ikustea, bueno, egitea zerbait nahi badu ospatu, azkenean bere buruari egitea. Ze uste dut maitasuna beti egon behar dela oinarri bizitzan. Bakizu nik ze teoria dudan, zinemara bakarrik doan jendearen gainean, arratsaldeko 5 sesiora joaten direla, gero bestela lotxa ematen duelako, eta egia da, gaurko egunez, bikoterik ez baduzu, batzutan lotxatuta egon behar duzula, ze aurrekoan mirarik aipatzen zigun bezala, jendeak uste du bikoterik ez baduzu, ja adin batera iritsitakoan, defektu osoa izango zarela. Eta orduan, behar bada gaur egin beharko genukena da opari gutxiago eta manifestazio gehiago. Defektu osoen manifestazio bat duen esan, gu hementxe gaude, bikoterik ez daukagu, baina oso osorik gaude eta perfektoak gara. Bai, ze oraindik ere hori ez da aldatzen ari, ematen du oraindik inposaketa badagoela, pertsona guztiek egon behar direla bikotekatuta, edo gaur egun ere, hirukotekatuta, baino bikoteren bat izan behar du, ze bestela ematen du, bainork ez duela pertsona hori maite, ez? Baina maitasuna egon daiteke izan ditzazke ez dakit 30.000 lagun, eta ematen du gizartean horrek ez duela puntuatzen berdin, ez? Orduan, eman behar diogu ere, bueno, edo kendu presio hori bikote izateari, ez du zertan maitasuna adierazteko 30.000 modu daude, eta laguntasunera da modu bat, eta ez da bikotea maitasuna adierazteko modu hobeago bat, guztiak dira onak, eta bueno, batzutan ematen dira lotura afektibo sexualak esaten dena, ez? Beste batzutan beste motatako loturak eta guztiak dira garrantzitsuk. Gaurko egunerako ez da zer den okerragoa. Enpalagoso bat, azukrez beteko zaituena, nio jarriko dena, edo nik gaurko egun ez dut ospatzen esaten dizuna. Hor, aukerak eta egin beharko bazenu, zu zer horri zeinekin giratuko zeinatek. Nik nahiago nuken palagoso. Ba? Zuk? Iratxek ez. Nik ere kasik. Ospatzen ez duena. Eta ba, enpalagoso egi izatea ere. Egi beti da txarra. Enpalagoso egia edo hotz egia edo egi hori beti da txarra. Enpalagoso egi. Bueno, bintzat gaur, egutegiak ala behartuta, maitasuna zaritu izan gara, beste batzuetan erariko gara, bestelako gaietaz, eta batez ere gaur ezagutu dugula San Valentinen atzean zenolako gezur pila dagoen. Gezurretaz hitz egin behar dugu beste batean. Gai polita izan daiteke horita. Ziortzak Arranza, eskerrik asko, Eta badakizue, maitasun arazorik edo baldin baduzue, ziortzak ez dakit konponduko dizkizuen. Berak ez duelako konponbiderik izaten, baina berak pista batzuk emango dizkizue gurenduz zentruan. Eta orain,
korrika batean bazoaz, ze gaur liburuaren aurkezpena daukazu, aromas. Hori da, Arrigorriagan egongo naiz kulturetzean. Oraindik ere, garaiz zaudete, 7etan Arrigorriaga iristeko. Eskerrik asko Ziortza, eta gaur 15 arte. Eta zuek badakizue bihar ez dela San Valentin eguna izango, baina guk berdin maite zaituztegula, beraz, hementxe izango gara eguneroko itzorduan. Ordura arte, txintxo ibili, izan.